eta txapeldun berriro ere, hemen dugu dugula gurekin. E, Iker Iribarria, e, nola aurkeztu e, Aramako txapelduna, ja etxeko egiten ari da, irugarren aldi, okerez banago hemen digan urbitzen dela, lau urtetan, buruz buruko txapelduna bitan, e, binakako txapelduna behin ere bai, eta hemen dugu, limiterik gabe, esate duten bezala, eta eskertzeko moduko da. Karo, aurkezpen, e, laburra egitea eskatu diate. Como hacer una presentación breve de alguien que está batiendo todos los récords. E, eh, normalean, izebereko punta ikusten dugu berarekin, eh, partidak, te, bai telebistan, edo frontoian ikusten dugunean, bera ikusten dugu, baina ez deguna ikusten da beste guztia. E, eh, ikusten ez duguna da, eh, orduak entrenatzen, eh, nora jun, nora, nora etorri, e, eh, asarreak, seguro da dela, eh, todo eso no vemos. Bueno, pues, Aiker Para presentarlo, lo vamos a presentar también, o le vamos a contar eso que él no ve. Voy a contar una anécdota eh, real, como todas las anécdotas, vivida el pasado martes aquí en la capital Guipuzcoana. En un centro deportivo, esperando la salida de unos niños que hacían entrenamiento, eh, había unos padres. Y uno de ellos, cuadrilla, pregunta, oye, el domingo qué? ¿El domingo qué de qué? ¿Qué viste? ¿Tenis o, o pelota? Es así, a todos nos pasaría, ¿no? Porque también habría había otro, otro monstruo del deporte que está batiendo récords y al que también le felicitamos. Eh, pues yo empecé con el tenis por hora y, oye, el partido estaba interesantísimo y en un momento que ha empezado la final, que hay que ver la final de pelota, cambiar. Ah, ¿y te quedaste a ver la, la final por partido? No, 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 me quedé a ver la final porque ¿cómo juega Iker? ¿Cómo le da a la pelota? ¿Cómo goza es que disfruta uno viéndole jugar. A mí me pasó lo mismo. Oye, me olvidé del Roland Garros. Me quedé, da gusto verle jugar a este chico. Hori zara zu. Hori zu. Zurekin gozatzen dugu. Eta horrela gaude gipuzkoar guztiak. harro harro, Hori da eker. E, emaitz guztiak eman genezake, baina importanteena da, asko eta asko beriro pilotan murritzen ari garela, zurekin gozatzen dugulako. Eskerrik asko eta zorionak. Eta nila, labur labur, ba hitza emango dut. Voy a empezar a ceder la palabra al señor Itxaso a Denis Itxaso, eh, teniente de diputado general en funciones, hay que decir de momento, eh, así que por favor, chalo en Ardean Mesedev, eh, Denis Ichaso. Egordion, diputatu nagusia, Iker eta ekitaldi honetara gerturatu zareten guzti guztioi ongi etorri. Chapelonek, e, balio ikaragarria du, esan bezala, iker irribariaren zat baita ere. Izan ere, irabaztea zein zailadan ikasi eta gero iritsi zaio. Irribarria pilota profesionalean hasi eta bi denboralditan buruzburuko txapela 2006an eta bikotekakoa 2006an eskuratu zituen adinez nagusi zela ozta-ozta. Iritsi eta irabaztea izan zen berea, Gero, irabaztea zaila dela ikasi behar izan zuen, 2008-era arte ez du txapela handi bat lortzeko aukerarik izan. Ez da denbora luzea joan, baina ziur naiz, txapela hau bereziki gozoa izan dela berarentzat, oztopo asko gainditu behar izan baititu, eta pilotarik isa garapen handi bat egin behar izan baitu, berriro gorrenera iristeko. Iker irribarriak erakusten du Gipuzkoako kirolaren alderdirik ederrena. Doan berezkoak eta izaera hautsi ezin bat. Alakoa izan gabe, zaila zeukan joan den igandeko partida bere aldera eramatea. Izan ere gauzak ilun jarri zitzaizkionean, gehienok etxipenera makurtuko ginatekenean, ikerrek bereari hautsi eta partida irauli egin zuen, jokorik onena erakutsi zuen eta hain zuzen ere egoera zailenean txapeldunek egin duten bezela. Badirudi bizitza osoa daramala pilotan, baina ez dugu aztu behar hogeita iru urte beteko dituela laizzer. Pentsa zer den, baditu buruzburuko bitxapela eta bikote, bikoteetako bat. Inoiz izan den buruzburuko txapeldun gazteena izan zen, 2006-an emeretzi urte zituela. Eta orain tituloa modu nezin ederragoan eskuratu du berriro. Edo zein ibilbide hori aski da, aski eta gehiago izango zen karrera osoan ere. Iker berriz, pilotari gisa garatzen ari da etengabe. Beraz, guk opa adizugu aurrera egin de, jarraitu, egiten jarraitu dezazula, ez dezazula inoiz galdu txapeldunaren sena, gipuzko arkilorari askori bidea erakusten jarraitu dezazula, eta al izan ezkero, joan den igandean izan genuen poza beste askotan errepikatzea. Badakigu ez dala erresa, inolaz ere, baina egia esateko zurekin oitzen hasia gaude. Ez galdu inoiz pilotarakako pilotarekiko gogoa eta e askoz txapel gehiago lortzen dituzun. Zorionak Iker. Eskerrik asko Iker, orain bai, orain berriro ere barkatu Itxaso Jauna eta Marke Lolano ere bai gure diputatu nagusia funtziotan ere bai, eskatuko diegu bioi hurbildu eta orain bai Iker Iribarria handia txaloen artean ere bai, nola jasotzen duen gure agintarien eskutik oparitxoa. E, argazkiak txaloak hartze dituzten, benga. Mota guztitako argazia <laughs> egin bere da. <laughs> ja, oituta egongo zena. Bueno, baya, bukatzeko mesedez. Markelo anau jauna. Bueno, zuka moduan esaten zenuen bezala e, Denis da bio gaude. E, nola nahi ere plazera bada hemen zu guztiokin egotea eta ideia para bat jorratzea, ez lehenik eta behin esan, ba, bigarren hau bereziki garantzitsua dela. Ez ere lehenengoak e, emberetzi urtekin uste dikera izanagoan, ez? Emberetzi urtekin irabazita ba, e, sorpresa ondia ekarri zuen eta bigarrengo bigarren goenek, E, ardura hondia esikitzen zion, ez? Bigarrengo bat irabaztea beti konfirmazio bat edo, edo ibilbide baten ba, sendotze bat ekartzen duelako eta ardura hori, ez? E, lehenengo irazio ondoren bigarrena irabaztea ere izugarria da ta horrek e, merito izugarria dauka ta horratik e, e, iker. Bigarren ideia guk ere autoeskunde pasa ondoren, ba, egia da ardura bat hartzen dela txapeldun izateak edo ardura politikoa teukitzeko momentuan ardura bat hartzen da bizkarren gainean, eta eh, norberak asumitu dezake ardura hori eta egoera hori modu diferentean. Daniko gogon daukat bere momentuan nola esaten zuen eh, e, Dohonson Miguel Balandiaranek igual entzuma zenuten, baina eh, bere ama ueretzan amutxa izango, bere amare esaten ziola eh, ikusi zuenean semea nola zatorren bizkorra eta eta almena hundiko esan izan eh, behar duzu, De Jose Miguel, amak esaten zion, izan behar duzu, sahar zela. Gerozta, sahar gehiago orduan da palagoa. Eta nik e, uste dute danantzako eta ikerrentzako ere mezu hori importante da. E, eta, e, eta batzuk, e, e, baita, laga, Ez hain zuzen ere, Gipuzkoar eta euskaldun guztiontzako referentzizko pertsona bat bilakatu aizelako, eta horrek ardura batzuk ekartzen dizkialako baita ere. Eta horren e, nik uste dut bat hemendik emendik aurrerako ibilbide honetan ikusirik, eta nago orkestetak esaten zuen bezala, bazkenean, E, txapelketa horren importantea dira zita, izugarrizko gizarte inzidenzia eta relebantzia lortzen da, eta e, nik uste dut txapelketa horrek ekartzen diola beti saten dugu, ez? E, Txapeldunari ematen dio e, ba, azkenean e, zoriona eta ematen dio rekonozimentu personal, baina horrekin batera kirola indartzen da, ez? E, gipuzkoan pilotak e, zuen belaunaldi honekin hartu du izugarrizko indarra. E, eta belaunaldi berrientzako izango zarete referentziak. Eta horrek esan nahi duen azkenean, izango zelete la ikuspegitik eta sozial ikuspegitik referentzia. Beraz, e, igual, fiskat, nire parte eta ikuspegi horrekin, ez? E, ikusita, ba, aurrera gure, gure egizarteak erronka ondia dauzkala, ba, figura publiko bezala eta ardura bezala, ba, e, zorionarekin batera, ardura hori ere, ba, rekonozitzea enretzako ezinbesteko azan. Ez ikusirik, ba, hemen dika horrela segurunez, e, behin baino gehiagotan hemen izango daugula, eta, eta horrekin, ba, ire figura, horren gazte izan da, pixkanaka, pixkanaka, haunditzen joango go dala. Horrela desideat eta opa, opa, opa diat, eta benetan espero diat, irekin batera, E, Gipuzkoako kirola eta pilota batez ere ba, indartzen joango direla. Ez ba, eskarek asko. Bueno, ba, iker gure aginteriak esan duten bezala, eskerik asko, eta zorionak, eta zorionak. Amaitu emango dugu ekitaldia, bukatzeko, e, badaukagu dana konbidatua gaude, e, berarekin hitz egiteko, elkarrekin hitz egiteko, pintxito bat hartzea hor e, gure koktel ateratzerakoan eskubitara, eskerrik asko etortzeagatik, iker segi hortan, gu gozatuko dugula zurekin. Mil esker eta beste bat arti.